ekimen mota desberdinetatik nola ikasi. E, mailan daudenak e, estilo desberdinetakoak dira, baina denek daukate zerbait berezia e, eta desberdina. Ez dira, ez, e, ez ez dira paraleloak, baizik eta bakoitza ditu bere zaugarriak, bai egituraren aldetik, bai partaidetzaren aldetik. Eta hor ba, egingo deguna da bakoitzak aurkeztu bere ekimena eta gu e, ibiliko gera hartzen, E, biharko saioan ondorio eta eta iristeko ikusteko ze konfigurazio motak dauden. Eh? Ez dira noski, hemen inguruan egiten diren ekimen bakarrak, zorionez gure lurraldean ekimen asko daude. E, Baina bai sare osagai bat eta lekuaren zainketa eta badago horro lako bide bikoitz bat. Batzuk dira guztiz presentzialak eta beste batzuk dira bi bideetakoak. E, ah, bai. Bueno, nik, eh, aurra zalduko dutena da, bueno, denbora asko ikiz daukagu, eta eh, kabia proiektuan gauza asko egin ziren, eta bueno, batzu jarraitzen dute orduan, eh, azaletik aurkeztuko, or dut kabia, kabia, zer den, eta gero bai zentratuko naiz, kabia proiektutik ateatako, E, bueno, edo lotura izan dezaketen bueno, proiektu batean, e, bereziki. E, baina, bueno, Tabia berez da, zera, e, horretan arkitekto talde batek, herritar talde batek eta udaletxeak bultzatu zuten proiektu bat. Elburua zen, e, han pontik hau e, degradatu e, degradatua dagoen espazio bat, temporalki berreskuratzea. E, zenan badago solar bat, e, aspalditik abandonatua eta, bueno, intentzioa zen, guazen hemen zerbait egitea, hori arkitekto talde batek E, zehatuzun, proposatuzun, eta bueno, e, bertan, e, baturik bai arkitekto talde hori, herritar, herriko kultur, e, saltxero eragile talde bat, eta udaletxea, erabaki zen, e, lau hilabete irango zuen, ekime, ekimen, temporal bat egitea. E, oso garrantzitsua da ekimen temporalarena, e, bai planteatu zelako, hasiera izango zula eta bukaera izango zula. Hmm? Orduan, estruktura bat montatu zen bertan, bertan hainbat gauza egiteko. Eh? Elburu bezala zeintzuk, elburu jaso bezala, eh? zen bueno, elburu jasoak ere bazitun proiektuak, eh? Eraldak eta soziala bultzatzea, jendartearen ahalduntzea, eta galdutako espazioak berreskuratzea. Eh? Hiru hoiekin jokatzea, azkenean eh, hainbat proiektu edo aurrera ateratzeko. Eh? E, Aldez aurretik zetorren refleksioa dozen, eh, bueno, errenteria horretan baude elkarte pila bat, gauza pila bat egiten dituzten aurtean zehar, baina bakoitza gauzak bere aldetik egiten ditu. Eta udalarekin eta herriarekin daukaten konexioa askotan da, bueno, bere ekimena bakarrik egiteko. Eta badago nola kultura kiai de lo mio edo, ez esaten dena, esan, bakoitza kantolatzen du berea, egiten du, diru laguntza eskatzen dugu udaletxari eta puntu hor bukatzen da erlazio guztia. Orduan, intentzioa bazen eta bada, ez, ean naizta, ekimen temporal bat izan zen e, luzera begirako ekimena da, e, filosofia mentzan, naizta, estruktura edo leku horretan igual ez den ezer gehiago egingo, lau hiletoietan egin zen, baina igual ja ez da ezer gehiago egingo, baina helburua bada luzerakoa. E? orduan, luzerako helburua da, pixkat, dinamika horrekin puzkatzea eta jendearen egiteko, gauzak egiteko gaitasuna sustatzea, eh? herri eh? Eh? Orduan, e, bertan zein zen, ba, montatu zen ikusten dezuten estruktura bat, eh? espazio bat, parkin bat e, tapatzen zuna, eta planteatu zitzaien herriko eragilei hor nahizutena egiteko. Eh? Hori da, garrantzitsuna, nahizutena egin zezaketen, beti ere bueno, ardura eta zera, norma txiki batzuk jarraituta beste helburutakoa hemen ez den azaltzen, baina bazen ere udalek eta administrazioak daukan e, zurruntasun e, zea burokratikoarekin bukatzea. Bukatzea. Bueno. Mentzat pixka bat e, xua, edo e, zen ekimen egiteko herri batean gaur egun gerota zailagoa da, bai seguro gatik, bai mila historian gatik, orduan helburua zen e, denbora horretan horregiten zena egiteko erresa izan zehila. Norbaitek zerbait egin nahi bazun, Eukizitzala baliabide bai espazialak eta bai baliabide bueno, materialak e, egin naizuna egiteko orduan. Espazioa jartzen zen, segurua eta udala jartzen zuen espazio horretan edo gauza egiteko, eta parte udala jartzen zituen bere baliabide propioak, jaulkiak, e, proiektoreak, horrelako gauzak. Ja? Hor, e, bueno, Homen asko teorizatu ez daukagu da, gaur denbora, baina hor bai planteamendua bazen, e, gaiteko, antolaketa eredua herri, herrian e, ekimenak edo herri e, gintzatik, edo herria eta udalaren artean egiten dien ekimenetan e, erlazio modu berriak esperimentatzea edo martxan jartzen saiatzea. E? udalak oso modu, udaleko e, kultura departamentuek askotan oso e, modu e, vertikalean funtzionatzen dute, programazioa dago egiten da eta punto. Eh? baina udalak erabakitzen du. Elkartek ere esan dut, bakoitzak bere aldetik funtzionatzen dute, behaien artean batzutan erlazio batzuk badaude, baina izan barko luketena, baina askoz gutxiago herri elkarteak izan da. Eh? Orduan, planteatzen genuna zen guzti horrekin beste sare egitura bat sortzea. E? Eh? Bai udala, bai eragileak, bai herritarren artean, nolabaiteko erlazio gehiago sortuko zitun sare bat sortzea. Eta orduan proiektuak planteatzen ziren albalitz, elkarte ezberdin edo herritarren edo udalaren arteko nasketa batetik sortzea. Edo zein proiektu planteatzen zenean, ba, eragile bat baino gehiago gotea, herritarrek parte hartzea zuzenean antolaketan, e? horrelako hau zetan, baina, bueno, horri dere luzerako bidea zen. Lau hilabeteko ekimen hau egin zen, hainbat gauzatea die, baina e, situazio orokorra ez da ez aldatu, dena da. E? Baina, bueno, badago, nola egiteko borondate bat. Ja. Bertan planteatzen ziren proiektua, ba, mota askotakoak, e, jendeak jendea kontzertuak egin alizatea, e, e, sare, sare, sareetan eta experimentatzea, antzerkiko kontuak egitea, teknologiarekin lotutakoak, beti ere baldintza bat jartzen zen, e, kabian e, proiektuak egiteko eta zen. Proiektu egin nahi dunak beak proposatu behar du eta beak egin behar du, beak ate behar du aurrea, beak edo tal, taldeak. Oso ez da, nik e, proiektua proposatzen dut eta gero udalak edo udal teknikari batek edo programatzaile batek egin dezala. Ez. Egia dena, e, jaena, e proposatu ziela berroita mar bat ekimen, hoietatik asko egin ziren, gero beste batzuk ere, baina beste asko ez ziren egin zergatik, ba, jendea proposatu zitulako, edo elkarte proposatu zituzten, baina inorkezun hartu ardura horiek aurrera ateratzekoa. Egin dezala beste batek, ez, ba, pixkat, horrekin bukatzea ere bazen helburua eta horrek ten txio momentuak sortu zitun zen. E, kabiak iraunzun lehenengo hilabetean adibidez, e, egin zien ekimen gehiena bilerak izan zien. Hmm? Osea, Osa, ez egon hola gauzak hartu eta egitekoa. Hmm? Eta horrean tentsio ba, a ber, guk ez dugu antolatuko hemen, Ezer antolatu, antolatu ezala e, kabiaren inguruan dabilen bilen jendeak eta bueno, ba, Oitura ez da honez ere kostatzen da, denbora kostatzen da, eta bilera asko behar die horretarako, eta jendeak nola daiteko eh, hor alduntzea izan daiteke, ez? Jendeak ikustea benetan gauzak antolatu itzakela espazio horretan. Hmm? Espazio honek ere bukatzen zuen herrian, temporalki, baina herrian bazego nolako, e, eh, bueno, eta bat ez, eh, esat, jende askok esaten zuen, eske herri honetan ez ditu gauza gehiago egiten espazio ez dagolako egiteko. Eta bizka zen horrekin ere bukatzea, bueno, espazioa badago, hain egin. Hmm? Zen askotan espazioarena, e aktibitate kulturalean edo beste beste motako eh izaten da eskusa gauzak ez egiteko. Mm, Orduan, bueno, hori. Eh, hor luzatu ditzuke, baina bueno, segituko dou. E, Orduan bi helburu nagusiak alduntzea eta eraldaketa, eh? Eh, esan, on, nik esan nuke, alduntzearen lehenengo fasea bakarrik landuzula kabiak. eh? eta e, printzipioz ere hortik atera ekimenetan hortan gaude. Osea, herritarrek kapaz ustea, e, badaukatela gauzak antolatzea, badaukatela gauzak egitea gaina inguratzen gaitun kontestu negatibo negatibo honetan, ez? Orduan, e, fase, fase horretan horretan dago. Baina eske alduntza beharrezkoa da benetan beste gizarte e, mota bat lortu nahi badegu. E, Eraldaketa soziala lortu nahi badegu, lehenengo behar ditugu herritar herritar e, kapazitatuak ez eh, askotan eh, maila zean e, eh, intelektualen ez dakin nolako herritar kapazitatua behar herritarak herritarrak kapaz ikusten duten bere burua e, eh, beraiei gustatzen zein gauzak egiteko. Eh, hori, hori da klabea. Eta horban bi helburu hauek aurrera ere aurrera begira ere e, eh, gauzak antolatzen baditugu honen inguruan mugituko da. E, eh, egindakoa ba, eh, gauza pila egin ingen baino hemen bi azaltzen die igual e, ikaskietza jardunaldi hauekin lotura pixka eta ukiezaketenak. Eh? E, bada hemen behian ikusten da pantalla batekin jendea lanean horre teknologia talde bat sortu zen, e, arduinokin ikasten, ikasten hasi izena, gaur egun jarraitzen duna lanean, orduan, e, berez, oso, oso ideia simplea zen zen, e, arduino, arduinorekin interesatzen zeukan jendea batu, ikusi e, jakintza maila e, zenbatera zen zenbaterainokoa zen teknologia horretan, eta aprobetsatu taldean bertan zegoen jendearen jakintza besteek ikasteko, ezekinak ikasteko, edo e, ze, desentez artean beraiek aurrera pausoak emateko ere, beraien jakintzan ikusteko ze noaino iristen zen, eta nondik e, jarraitu zezaketen aurrera. E, orduan, e, talde horrek segitzen du, gero igual pixka gehiago komentatuko, eta gero hor dago besteak da, klasikoak datoz, hau ere, igual jendeari oso frikia iruditzen zaio, baina hor, hau abiatzen da, edoi e etxarte, e, bueno, da, e, poeta eta, bueno, e, mutil, zera, multidisciplinarra, eta proposatzen du, e, erritar bezala musika klasikoari buruz gehiago jakin behar dugula. Ba, askotan eliteari utzi zaion kontua delako, musika klasikoarena, baina behar izaten du horiek ez dela, musika klasikoa, musika popularra dela, eta orduan, kendu diguten elitek endu diguten ezagutza hori musika klasikoarekiko berreskuratu ardegula eta nola. Ba, entzun aldiak antolatuz eta guk musika entzunez, gelditu, e, bilera bat egin, musika jarri eta musika horri buruz hitz egin. E? Bera gehiago daki, ba, jendea pieza konkretu batzuk gehiago gizkina, do kontrolatzen duna e, arlo bat edo beste, jende hori elkartu eta musika klasikoari buruz ikasi. E, hori da beste ekimen bat egin genuna zean, zabian eta jarraitzen duna. Eta teknologia, e, kabian sortu zen e, teknologiako talde bat zergatik, e, nere ustez, eta bueno, hori beste batzuk ere konpartitzen genuen reflexio hori, teknologiak esan degun e, ahalduntze prozesuetan e, balio handia hauka, ez da genola, nola esplikatu. E, denei denei guztien zaigu gehiago jatikitea gaur egun interneti buruz, edo sare sozialei buruz, edo e, blog bat nola egin, orduan, teknologia bai eskantze ditu gauza jendeari nola baiteko e, jakiteko jakimina, jakimina sortzeko. E? Orduan, e, gaina, teknologia librek eta, bueno, teknologia bera asko merketu da, e, badaude teknologia libre bai jarguarrean, bai softwarean, orduan, e, teknologia libren ispirituak berak, nola behartzen du jendea horren inguruan e, gehiago jakitera, e, gehi, jakimina, jakimina sustatzen du, orduan bada bide bat edo estrategia bat jendearen alduntzea edo lortzeko. E? Bada estrategia bat, izan daiteke estrategia bat, e, lagun arte batean, bai herri batean edo bai eskoletan. E? Nik mintzat alde horretatik argi ikusten dut. E? Guk, e, bueno, kabiaren aurretik ere, bagaude kolektibo bat, bakal jau izena duna, eta Bide horretan sortu genuen duela iru laurte e, blog soviet izena duen ekimen bat, orain di jarraitzen duna, eta da, e, elkartu ginen amai bat pertsona, e, blog bat egiten ikasteko. E? Zenet. Blog bat, baino nola baite, autonomia minimo batekin, esan ez blog zerbitzu bat hartu eta bloga horrekin, baizik eta gu gure zerbitzaria kontratatu, e, Wordpress instalatu, WordPress konfiguratu eta blog bat egiten ikasteko. E? Talde horre jarraitzen du, blog asko daude, asko ikasi egu, urte hauetan, pauso gehiago ere eman ditugu, adiez gure sare sozial propioa sortu egu, status.blogsoviet.com, izena aduna, hau, hemen ikusten dezutena. dutena, da Twitterren antzeko gauzat, baina gure zerbitzarian dago, eta guri, guri balio dugu, gure, gure erlazioetarako. Eta horrekin ere ikasi egu, esanet, ez denek igual, baina guretako batzuk ikasi dute estatus bat konfiguratzen, eta bar, eh? orain ere aldaketakin barritu seguraski beste teknologia, beste, beste zerbitzu batea pasabar geha, baina beti ere autonomia, autonomia bilatuz, ezen. Eh? Autonomia, konzeptu bezala, bada oso garrantzitsua eh, alduntze prozesuetan. E, eh? orduan, eh, bueno, autonomia teknologikoa kontuan izatea, edozen estrategian oso garrantzitsua iruditzen zait. Eh? beti erabiltzak egu dauden tresnak, existitzen dien tresnak, Twitter, e, blog zerbitzu bat, e, Facebook, berdin zait, baina autonomoak izatea e, gure tresna teknologikoen e, jabetzan, ere oso garantzitsua da estrategiko ki begira eta ikaste prozesu prosesu batean. Hmm? Ideia berdinarekin e, sortu zen Arduino kabia taldea, e, kabian sortu zen, Habian bertan egin itun, uste, zeiz azpi bilera eta ailer edo ikasketa zea, egun, eh? eta gero jarraitu du, berez, eh, bokazioarekin hilabetero behin eh, elkartzekoa eta ikasten jarraitzekoa, batzutan faiatzen dugu, baina, bueno, minimoki konstantzia bat badago, eta helburua oso simplea, eta da, eh, arduin horren inguruan ikasten segitzea, dakinak ez erakustea, eta ez dakinak ere, proiektu simpleak egitea, aurkestea proiektu horiek eta du, dauzkan dudak dakitenek soluzionatzea. Eh? Bai egin deguna da, azkeneko bibileretan ja, arduino kabia preen ispiritua pixka zabaldu, eta nahi duguna da, urrengo kurtsorako e, jende gehiago batu zen egia esan, gaude, e, kabian hasi ginen jendea eta ez dugu jende gehiago erakarri igual, bueno, ba, komo ez ginelako sentitzen ere publiko egiten eta jende gehiago erakartzen eta behar, bueno, kuestio asko daude. baina bihurtu da hardware libre e, eskolatxo bat, herri mailakoa. Herri aldekoa, edo, bueno, etorri nahi duna, etorri daiteke. E, ikasketa informalerako talde bada, hor, e, e, dakinak ez dakinari erakusten dio, eta ez dakinak e, proiektuak aurrera eramaten ditu e, proiektu oso simpleak, eta led bat piztutzea, arduinorekin, horekin, niretzako hori kristona, eh? o sea, ni ez naiz eh, teknologian bereziki aditua, eh? ba, eta niretzat orre, orduan horrelako gauza simpleak egitea oso, oso garrantzitsua. Orduan, eh, bi bide horiek jarraituz baino, beste bide bat hartu egu, eta da ere, ikastea za parte, proiektu errealak aurrera eramatea. Orduan, proiektu bat hartu egu, datorren kurtsoan aurrera eramateko, eta da, nahi deguna da, e, eh, badi, eh, pasaiako badian, eh, mentalen sare bat sortu hardware librearekin. Neurtuko dituna pasaiako badian dagoen, e, bueno, e, kontaminanteak, eta han badago arazo bat, e, zearekin, e, kontaminazio atmosferikoarekin, orduan nahi deguna da modu librean, guk sortu proiektu bat, e, pasaian e, lau bost puntutan sentxorea jarriz, eta hoiek internetera lotuz, zea kontrolatzeko. E, pasaiako badiaren e, inguru giroa. E? Pentsatzen dugu horrek nola baiteko aurrera pauso bat ematen lagunduko digula, azkenean proiektu erreal badelako, e, asko ditu, bakoitzak e, gure intereseko gaiaren batean ere gehiago involuk involukratu daitezke, ni ari ez tekniko kien nahiz oso jaioa, ikasi ezaket pixka, baino ez sare bat egitera nio, baino, bueno, neri, ba zait, honek e, eukiezaken e, reperkusio soziala, horrelako sare batek eukiezakena, orduan, bani igual gehiago hortan jarriko naiz, nahizta ikusikoeten arlo teknikoa den, zein den, Ba, bueno, horrekin aurrera aurrera egitea eta helburu beste helburua bada ere jende gehiago gehitzea. Orain arte ez deguna landu gehiegi. Eta kabiarekin, e, kabiaren ideia eta blog lotuta, e, bai jarraitzen dugu e, beste hainbat ekimen egiten, eh? eraldalab deitzen diogun ekimen baten barrenean. E, kabia bazen e, espazio temporal bat, hor guk parte hartu duen beste hainbat bat eragilekin batea, herriko eh, elkarteak erriko eta bar, guk parte bat, horren parte bat ginen, baina guk, e, eh, bueno, bakal jauko kolektibokoek, bai proposatu eguera aldala bizeneko beste proiektua dena, eh, ba urtean, behin bitan, eh, horrelako proiektuak e, eh, aurrea eramateko guneak sortzea. E? Eh? Bai ezagutzeko, bai ikasteko, oraindik dik pare bat egin ditugu, eh, azkenekoa donostin egin genuen e, barrenean, eta oso, oso, oso positiboa izan zen. Horan, helburu bada horrekin aurrea, aurrea jarraitza. Ez da ingarrantzitsua, espazioa, zena, et, eh, kabiak ere be, eh, iraun barzun, eta hori iraun duzun, importantena da hor sortzen dien ekimenek aurrera, aurrera jarraitza. Eh? Kabian sortutako ekimen askok, ez kabiarekin lotuta, baino jarraitzen dute bere bidea hartu dute, askotan jendeak ez ditu kabiarekin lotzen, baina bueno, hori ere positiboa da, baina herrian egiten die gauzak horrekin, ispiritu horrekin lotuta, helburua bada, bai errenterioetan, bai oharzo aldean, bai gipuzkoan beste horrelako ekimenak eta sustatzea, laguntzea, aurrean aurre eramaten laguntzea. E, adiz, blosobietarekin esaten dugu guk estizioak esatzen ditugula, ospatzen ditugula, eta egia da, guna ideguna da, blosobieta bestelako beste hainbat sortzea, herri berdinetan, berdin zaigu herrika, geografiko kilan edo kolektiboka, ba izan daitekena, e, ba, irakaselen ba, irakasleen kolektibo bat edo berdin zait. Eh? Baina hori eibultatzen nahi geha, bergara nahi sortu da e, beste horrelako talde bat, gauza asko ingo dituztena, teknologiarekin lotuta bereziki, baina oso interesgarria orduan helburua hori. Nola daiteko, e, nola daitu, e, ikasi eraldatzeko komunitate txoak sortzen joatea eta hortik aurrera e, bueno, elburu zera, garrantzitsua goak lortzen joatea, garrantzitsua iruten zaigu eta hortan, hortan lan egiten dugu, bai kabian egin genuen gure partea, e, errenteri horretan segitzen dugu gauz proiektu batzuk proposatzen, goen dik e, denak ez dizkigute babesten, baina bueno, e, interesgarria izango ditzake beste babestea, guk ez dugu Osea, guk babestu edo eh, o sea, ez egin egiten dugu. Osea, ez dugu itxoiten proiektu bat babestea edo e, nolaiteko atzetik babes bat egotea egiteko. Guk egin iten dugu eta norbaitek babesten badu asko zobeto. Eh, segitzen dugu bakal jau kolektiboan eta inkluso gu iritsigea bakal jau kolektibotik e, kooperatiba sortzea ideia honekin. Eh, e, teknologiaren erabilera sozialak bideratzeko, ba, ikusi dugu aukera, hain hain modan dagoen emprendizajearen eredua ez zaigu gustatzen eta orduan guk e, kooperatiba sortu dugu, baina guzti honetatik abiatuta, eh, kooperatiba sortu dugu e, ideia hauek aurrera aurrera emateko eta gure bizi bizi proiektu aurrea ateratzeko. Hmm? Talaio zu izena hor, no? Hm? Eta, nahi zuten arte. Eskerrik asko, ez jo zer, bueno, goza asko dira, <laughs> baina eta aktiboa da. E, Idia horrekin usten dut, e, lehen aipatzen genuna, kosta egiten dela, edo zeinek gauzak aurreatetzea, eta egin daitekela frogatzeko modu bada, nire ustez e, bere egiten dutena. E, e, egin ez du komentariorik, zeo galderarik, esan dakotikan. E? Niko eskertzen dizut, ba, horretik, e, bai. Txene? Txene, amen <laughs> Ah, bale, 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 Horrela, bala. Aizu, zuk zaten zenun, jendea biltzen zenean herri maian eta oitura daukagula beste entzako proposatzeko batez ere erakundetarako eta egin dezatela zeren guk eskubidea ditugu eta guzti hori. Baina orduan jendeak, zuek nola hitz egiten zenuten, jendeak orduan zaten du, bueno, guk Best, guk proposatu besteak egiteko, orduan ze zentzu dauka hemen komunikatu gaitezen. Osea, urbiltzen zitzei jendeak, zaten zu, nik, nik proposatu nik egin, orduan zertarako bildu behar dugu hemen itzeitiko. Diot, horren inguruan sortzen zen... Bai, bueno, bi e, bileretan eta ez ginen asko zentratu, eh? Asieran egin zien bilera batzuk e, erriko artean proiektua azaltzeko eta esplikatzeko hor norbait ez zerbait egin nahi bazun, behar proposatu harko zula, gero bileretan ez ginen gehi zentratu. Bilera, esan deten sortu ziren bilerak, osea, bilera asko egon ziela, bilera batez ere izan ziren, e, nola bait, e, jendeari bultzatzeko gauzak egitea, antolatzera, engen genitu zen lantaldeak sortu. Mm? E, e, Aktibitatera erabat oitua dagoen herri e, batean, e, igual lantalde horiek ez liak izango, baina ikusien honen, pixka da sustatzeko e, erlazioak behar zela e, gaikako lantaldea sortu eta gaikako lantalde horietan eragile ezberdinak herritar ezberdinak naztea ikusteko hortik ea zer atera atera ziteken. Eh? Eta gero bi, lantalde horiek egin zituzten bilerak erabakitzeko ze ze proiektu aurrea aurrea araman. Eta tentsio momentuak tentsio esan nahi dut hor sortu zen, esan nahi dut lau hilagete dauzkagu, lau hilagete iraungo du espazionek, gero desagertu ingo da, Orduan, lau eta hoi dauzkagu zerbait egiteko. Osea, ezin deguna da, etengabeko, zera, e, debatean, ba, kultura ereduak zein izan bar du, edo horrelako debateetan ezin dugu e, blokeatu, zen lau eta ditugu, eta gaina lehenengoa pasatzen nahi da, eta ja hiru bakarrik elitzen dira. Orduan, e, bai, bai, e, igual, e, nahi, nahi provokatua izan zen ere tentxio hori. Eh, jendea bere komodia eta ipiskatateatzeko. E, hori noski udaletxeko ez zitzaien gehi gustatu zen udaletxean nahiago du gauzak e, zea lehenagotik e, finkoak izatea eta e, programazio bat egotea asko segurugoa delako. Ba eske eragin naizena aldaketa fiskat funtzionatzeko modu aldaketa hori zen. Mm? Orduan esan genezak ere partaidetza bultzatzeko lan eremuak edo gaiak edo bai. nukleoak porposatzea bai. baliogarria dela. Ez, ez da perfektua, Zen baino bai, oza, beharrezkoa da. Ez da perfektua, e, zen jendea jende eh sortu zien eh lan talde teknologiakoa, eh irigintzakoa, kultura kultura sormena arlokoa, normalizazio politikokoa eta elkarbizitzakoa. Mm? Eh, peligroa zein da lan talde bat sortzen dezunean gai baten inguruan, gai horren inguru, osea, proiektuetan zentratu harrian, gai horren inguruan, osea, e, bueno, teorizatzen aztekoa. Eh, orduan, bueno, bien arteko zerbait baino ez, da, ez badago, ez badago elkarten arteko eh, konexio espaz, beharrezkoa da. Sortzea berdin zait gaika edo nola, e, eh, baino beharrezkoa. Eskerrik bueno, segitzuko dugu, Kristina e, Tapiak e, orain mintzanet proiektua aurkeztuko du. Ez dakit ezagutzen dezuen edo inor hemen parte hartzailea da mintza lagun mintza bide bidelari <laughs> e, bueno ni bai <laughs> ez ba e, besteak beste interesgarria da horren berri ematea jendea jakitea zer egiten ari dan eta baita ere e, ez dakit e, hortaz baina nola hasi e, izan zergatik dagoen mintzanet eta nola funtzionatzen den eskerrik egun on denoi Bueno, berak esan du bezala Kristina Tapia naiz, mintzanet proiektuaren koordinatzailea proiektu hau duela 6 abete gutxi bera sortu zen, e, egia esan ideia berez e, donostiako udala, udala, rena izan zen, baina orain enpresa pribatu batek garatzen du, eta enpresa horren izena mara, mara da, eta bueno, ba, sei abete hauetan ba, lan desientein dugu ba, oneaino iristeko ez. Momentu hontan berreun pertsona inguruk parte hartzen dute proiektu hontan, e, hainoak esan duen bezala bidelari edo bidela, bidelagun bezala. Guk hola daitzen ditugu, baina azken finean dia, ba, alde batetik e, euskera dakitenak eta lagundu nahi dutenak, eta bestetik euskera, bere, bueno, beren euskera hobetu nahi dutenak edo, edo ikasi, edo gehiago ikasi nahi dutenak, ez? Orduan guk elkartzen ditugu eta saioak sortzen dizkiegu. Orduan, e, prinsipioz saioak ordu erdikoak dira, naiz eta gehienetan gehiago ibiltzen zareten, eta, ba, bueno, e, nik gai batzuk proposatzen diet, baina, bueno, generalean ibiltzen dira behaien kabuz nahi dutenen inguruan nizketan, ez? Eta, bueno, elburua, proiektu honen elburua da, euskara bultatzea da, eta gero eta jende gehiago euskara egitea da ordu nortarako ba, behar ditugu bide lagunak, oik dira euskara dakitenak eta laguntzen dutenak, eta bestalde daude e, esan bezala bide lariak edo euskara ikasi nahi dutenak. Une hontan dauzkagu hori esan duten bezala berregun pertsona inguru parte hartzen, eta horietatik eguneko ama bosta gutxi gora bera atzerrian bizi dira. Hoientzat aukera oso interesgarria, bueno, denentzat da interesgarria, baina hoientzat bereziki ze eh, normalen ez daukate aukerarik egiteke euskeraz, badibez Argentinan, estatu batuetan, Chilen, Kolombian, badago adibidez orain emakume bat Kaledonia berritik emanduena izena eta berak ba, ez dago Eus, euskaldunikan eta eta bueno, geografia, geografiak dituen mugak gainditzen ditu eta baita ere e, denboraren mugak ze jende asko akaso igual badaukan norekin hitz egin bere herrian, baina igual ez dauka e, or, bere nortutegiak ez dira kompatibleak, ez? Orduan badibidez, badago jende asko gaueko amaiketan aritzen direnak, e, amabitan, goizeko zazpitan, e, lana, ta, e, lana joan aurretik edo gero, edo, bueno, ba, bizitzazkenean, ba, nahiko, ba, komplikatua da, ez? Eta orduan honek ematen dizu aukera, ba, nahi duzunean praktikatzeko. Gainera doan da, ez da laguntzen dutenek ez duteko horratzen eta, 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 e, eta e, bide lagunek ez, ez, dute pagatzen ez ere. Eta oso, oso erosoa da, momentu enten eskaipen bidez funtzionatzen ari gara, hori manejatzea nahiko erresa da, baina hala ere badaude pertsona helduak e, ba, bueno, hori deskargatzea, e, bueno, zailtasunak dituzte, eta horregatik ari gara plataforma propio bat garatzen, uste dugu hontan egongo dala prest eta hori izango litzateke asko zer erresagoa. Ze izango litzateke leio txiki bat eta zuzenean jarrizketan beste pertsonarekin eta ori, ez litzateke eskaipen bidez izango. Naiz eta orain ongi moldatu, bueno, batzuk beste batzuk kostatzen zaie, beste batzuei kostatzen zaie, baina bueno, nahiko nahiko ongi doa. E, hemen aipatu dire gauza batzuk eta badaukate lotura mintzanetekin, hau ez da euskaltegi bat, ez da e, hainoa akaso bai da irakaslea, baino bera, bera bezala daudenak ez dira euskara irakasleak, e, edozein, edo parte hartu dezake. E, ba, etxeko andre bat, e, edo, edo zeinek, Ordun, e, elburua ez da e, ba ez dakit, e, klase bat izatea, zortarako jaba daude beste, beste esparru batzuk, hau da, ba, osagarri bat, ez, e, praktikatzeko beste aukera bat, eta, eta batez ere, ba, zailtasunak e, dituzten pertsonoi alegatzeko beste aukera bat. Eta m, bideotxo bat daukagu, e, pixka bat azaltzeko nik esan dizuetena, baino gero ez pertsona batzuen esperientzia kontatzeko, eta jarriko izuet. soinua dago egin eh, oan konektatuta. 2000 -ko maiatzean bagera elkarteak Mintzodromoa antolatu zuen Donostiako Santelmo Museoan. Bertan, Mintzanet proiektuaren erakustaldia ere egin genuen. Euskararen ezagutza modu berri honen bidez bultzatzeko asmotan, hainbat pertsona ezagun bertaratu ziren. Egoitzlasa aktoreak Kiki Amonarriz eta Xabir Euskitze telebista aurkezleek eta David Doblas saskibailoi jokalariak babesa eman zioten mintzanet ekimenari. Baina zer da mintzanet? Euskeraz zitzek egiteko aukera da, etxetik irten gabe eta doakoa. Horretarako, mintzanet.net webgunera jotzea besterik ez duzu. Zer behar da? Ordenagailu bat eta internet. Ordenagailuak kamera eta mikrofonoa integratuta ez baditu, webkama, entzungailuak eta mikrofonoa. Zein ekar dezake parte? Bidelariak. Euskara ikasten ari dena eta mintzanet bidez praktikatzeko aukera izango duena da bidelaria. Bidelagunak. Euskaraz ondo dakiena eta bere borondatez beste norbaiti lagunduko diona da bidelaguna. Zer egin behar da parte hartzeko? webgunearen kide egin. Mintzanet.neten sartu eta izena eman botoia sakatu. Bai, proiektu oso interesante iruditzen zait. Bai, mintza laguna, bai mintzo dromoak ezagutzen dituen eta parte hartu ere bai, zenbait jatan. E, enekien oso ondo nola zegoen kontua interneten eta ikusi dut, e, bueno, interneteko bideo gainera oso oso Erresia eta oso oso interesantea dela. Eh? Zalde horretatik iruditzen zait, e, bide berriak urratze hau oso garrantzitsua dela, batez ere, bestela, Euskara Zizeiteko aukera gutxi izango lukeen jendeari e, ateak eta kasundan leioak zabaltzea zezkiolako, ez? aldetik inungo arazorik ez, gainera, bueno, nik uste Skype gaur egun e, deno, que hogei entxueno, bintzat, gutxi odo gehiago erabili dugula, inorraik Ino, ez bali segula erabili, maus minututan ikasten den kontu bat da, eta aldo horretatik iruditzen zit, e, teknikoki ez dagoela, bueno, batzuetan konexiokin izaten dira araza, baina hori da e, konpontzen den kontu bat, e, aldo horretatik e, iruditzen zait, egozeinek erabiltzeko moduko sistema dela. eta oso sistema beroa eta gertua da. Azken batean jode, bidez e, ikusten duzu persona, berarekin ari zara, ikusten duzu inguruaren ere, mohito orduan aldo horretatik nik uste dut e, gaur egun e, komunikazio bide berri hauek, ez da baltzen dituz komunikazioarako aukera berriak eta aprobetsatu egin berri dela, noski? ez da, ez da, hotza otza. azken finean harremanak e, e, aldatzen ari dira. E, gaur egun beste edozen modutan ere harremana izateko modu aldatzen ari da, internet bidez, telefonon bidez, komunikazioa bera ari da oztutzen, oro horrean, eta nik uste dugu ba, beste pauso bat dela, eta ez da, ez da, hotza. Azken finean, hasieran arrotza egiten den gauza bada, baina bere ala hau txentzera, eta ez da goinolako arazoik. teknologi beharriak ez dira, ez hotzak eta ez pelak eta ez beroak. Norberak ematen dira erabileraren araberakoa da, nahitza. Eta nik Josemarirekin ordu laurden pasatu dut, eta goxotasuna hundia transmititu dut. oso modu egok irutzen zaitu, izan ere aukera asko zabaltzen ditu eta bestela iritsi ezin zaitezke, jendearen iritsi zaitezke adibidez, ba, Gipuzko Rally Mazarai ba, nitekena da, ba, bizkaitar batekin nitze egiteko aukera izatea eta horrek ba, asko aberazten du adibidez ba, ikasteko izkuntzak, e, euskalkia ikasteko aukera eta nahi oso interes gara irutzen zait eta gainera, ba, askotan zaila da, aurrez aurreko jende lortzea eta nik uste bide honek errazten duela ba, lortzeko aukera, nintzalagunak lortzeko aukera Niretzako honek eh, asko zabaltzen du aukera eta eta oso baliagarria. Benetan baliagarria egiten zait gainera. Gero ta errazago da be, gero ta funtzionatzen du internetek, bai programak eta oso oso ona esperientzia, eh Mintxanet proiektua interesgarria asko, asko interesgarria da eta nire estez oso ona e, idea No la se te la idea. Como profesora, ir a Caslea a un proyecto ...eh... trabaja en la comunidad de la comunicación. Activo, activo, de comunicación. Eh, ta, en la enseñanza de lenguas es súper importante, asco, hecho el, el tema de la comunicación. Creo que esto puede ser compatible con la enseñanza del euskera en, eh, en euskaltequis, porque creo que se fomenta lo que, lo que al final es un idioma, que es la comunicación. Y creo que a nivel pedagógico es súper interesante para la gente que está aprendiendo euskera, la gente que quiere aprender a hablar. Porque no solo te pones en contacto con la lengua reglada, como puede ser en euskalteguis, sino que también te pones en contacto con la lengua que se habla en la calle, eskera, galean eskera. Bai, bai, ikasiko ez nuen, ba, eta bere esperientzia transmititu dit, ikusi dut zer nolako oztopoa gainditu behar izan dituen. Eta gainera, e, nik azken urte hauetan beste realitate bat ezagutu dut. Azpeitia, azkoitia inguru horretan sortu eta e, azi eta ezia naiz, inguru oso, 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 osoa Euskalduna nuen, Euskaldun zaharra, Eta Euskaldun Berrien errealitate hori oso urruneko gertatzen zitzaidan. Baina ja, duela 15 eh, urte ezagutu zuen eh, neska Donostiar Euskaldun Berri bat, eh, beste realitate bat ezagutu dut mintzanet egunero etxean daukat eta e, gero ba, bueno, erabat errealitate mestizoa da orain nerea, lengoarekin zerikusirik ikusirik ez duena, eta poz ematen dit, uste dut e, neu aberastu egin hauela eta denontza dela beraskarri. Bueno, ba, gutxi gora bere esplikatu izuet nola funtzionatzen duen proiektuak, baino gauza bat bai azpimarratu nahi nuen, dala e, horre galdetzen dietea ber internetotza dana edo ez eta ba bueno hasieran akaso bai sortzen diala ba e, azken fina nahi zea, ordu erdi batez e, ez duzu ezagutzen pertsona batekin izketan, ez? Eta batzutan gelitzen zea, ze horrez daude e, taberna batean, ez dago distrakziorik, hori hortan zaude eta ez daukaz, ez daukazu daukaz eskapatzeko aukerarik. E, batzutan, ba, da, igual, em, ba, e, gelditzen horre hor itzeen gabe edo segundo batzuk pasatzen dira eta hasieran zaila da, baina gero egia da harreman oso oso beresiak sortzen ari direla. Eta kasu batzutan ezinezkoa da gero kafe bat hartzeak hainoaren kasuan adibidez, Kanadako emakume batekin ari aizketan eta Txileko mutil batekin, baino beste batzutan, ba bai, ba adibidez, Barakaldoko mutiko bat eta Donostiako emakume bat, ba igual herri e, urratxera elkarrekin joan dira edo ba ezakite edo erakusketa bat elkarrekin ikusi dute ez da nortzuk, ba bueno, sortzen dira holako gautzak, ez? eta, eta bai, baita da aukera bat ba, pertsonak ezagutzeko eta eta lagunak egiteko egia esan ze lagunak sortu dira e, mintzaneten eta eta hori bueno naiz eta helburu nagusia da euskara praktikatzea den esan bezala ta eskerrik asko <laughs> Bai, asko. Bueno, oso gauza da kontaktua eta gero gugoaz gure kaxa, eh? Bai, bai, bai. Eze, gainera Skype lanian baten, lanian ezin du konektatu, orduan azkenean... ...tsateatzen dago idatziz, gero geratzen gera. Desberdina da, ze idatziz txateatzen lasaiago gaude, gero ahoz ja nervioztu egiten dia, ta... Orduan, bueno, azkenean harremana ez da bakarrik gure itzordu famatu horiek, e, gogoratu saio bat daukazula, mezu hori da, egia, ja. gogoratu saio bat daukazula, ze etengabe ari gera elkarrekin, e, ez ez ezaten ez etengabe, baina bai, e, nahi zean behin komunikatzen gera, idatzi, edo horrela, ez da bakarrik e, mintzaneten, eta askotan mintzane saltatzen dugu, ez. eta horregatik gure kasi egiltzen gera, ez hola, ez da gauza haroa, saltatzea. E, inor badauka, balauka, bera nintzat? Nik animatzen zaitu esperientzia hona da, batez ere txateatzea guztoko baldi madezu, eh? Guzo e, txateroa gera, lehenago kogo txatetatik eta gato zen, da gauza azkar bat eta harina, eta pila bat eskertzen dute. Eta san oso pozgarria da, hitz egitea hori. Ez balparaizon nago, hombre, <laughs> kaixo, da, eh? zemen udara, ez da gizar, dago euripean, da eta baita ere hori kanadako emakume horrekin, da, bueno, esperientza politak dira eta merezi du. Bueno, ba, horrentxe jaione, bueno, jaione jaione fraile hainbat ekimenetan dabil, ekimen mota desberdinetan, hitz egiten aritu gera eta bereziki bi ekimenetan zentratzea edo er, pentsatu zenun, e, bi ekimenak e, desberdinak dira eta interesgarriak, eta gero espero dugu animatzea, E, bihar e, maile inguruan, ja publikoak publiko kiesetik eta jazin ez esan. <laughs> e, batez ere horretaz aparte beste gauza askotan zabiltzatelako mm -hmm. lanian. E, mm -hmm. Bare, ba, egunon. Bo, ba, ni hori ba, naiz eta daiteke enpresatik nator. Eta, bueno, nire bilankide hortik daude ere, ozake, beha aiekare itzen godute. Azkenian, e, bueno, gu gatoz daiteke giza aurkularitza bada, guen dala mazazpi urte sortu zena, eta pixkat aziratik ja e, elburua izan du lanbide orientazio arloan lanian aritzia, etengabeko formazioan, formazio okupazun eta bueno, hortikan angoa urte batzu, sortu zen berdintasun arlo bat, eta pixkat gu hor e, kokatzen geha, eta gaur arkeztuko ditugun bi proiektuak berdintasunarekin zerikusia dutelako, ez? I, jarri dugu pizkatik usteko banorekin lan egiten dugu narloz Berdinetan. Mm? Orduan, zerkatik gaur gaude hemen, ez? Osea, pizkat gu gure gure proiektuetan ere ikusten dugu e, bai ikasketa formal eta ikasketa e, esformalian dela hainbat egitasmo, hainbat programak, hainbat materialak, baina beti bueno, beti edo kasu askotan gauza faiatzen dute, ez? Eta zergatik faiatzen dute, askotan ematen dalako ezagutza estandar bat, ez? Edo, bueno, material hau, hau da eta punto. Ez ezagutza estandar bat. Eta ez dia ikusten e, talde hoietan dauden beste bat beharrak, ez? O azkenian gulan egiten dugu genero ikuspegi batetik, eta ikusten dugu baita ere proiektu askotan genero ikuspegi hori, edo behar ezberdin hoiek ez, ez ez direla kontutan hartzen ez, eta pixka tortikan sortzen dira gure proiektuak. Orduan, bueno, gaur arkeztuko ditugun bi proiektuak dira bat, ba hori, oso proiektu presentzial bat, izan zala are txabeletan ingen un diagnostiko parte hartzaile bat, eta gero gaur egun, bueno, basku daukagun beste proiektu bat, hau ja virtualagoa da, .0, o sea, da zenizienta 0.0, ozera, azkenian gazteleraz dago, ze proiektua Bueno, ez ermaduran jaiozan eta momentuz izena mantentzen dugu. Orduan, eh, bizkat irigintzako proiektua kokatzeko edo pare bat esaldi jarri ditut. Ez? Eta ber se se pasatzen zaigu burutikanez, Bada Mari Ángeles Durán da arkitekta batena ezantzuna eta bueno, bera esaten ez, el arquitecto no puede limitarse a los materiales y a las formas. Cuando proyecta, subordina su obra a un sentido incluso cuando no es consciente de ello. En todas las construcciones hay un sentido implícito, una idea generatriz a la que debe servir el espacio. O sea, hau da gure herriak ez haude eraikita inor jakin gabe, ez? O sea, badaude interes batzuk, interes oso zehat batzuk eta botere harreman batzuk ere daude da bertan, ez? Herrien eta hirien diseinuan. Es, eta, bueno, Ornequilo La ciudad se diseña según un patrón masculino, implícito e inconsciente de usuario. Personas independientes, motorizadas, sin ningún problema de discapacidad o salud, volcadas totalmente en el trabajo, sin responsabilidad en el cuidado de niños o mayores, ajenos a los procesos de mantenimiento tanto de la propia ciudad como de su hogar. Es, Gauré de Iriac, la diseña Tuta dao de, Ez, azkenian ezaki zuen noizbait pentsatu alde zuen nola izango zan zuen ametzetako herria edo zuen ametzetako iria. Ez, askotan agian ez dugu denbora izan hori dizinatzeko edo hortan pentsatzeko. Orduan, azkenian gure planteamendua izan da, bueno, hau hola baldin bada, zergatik ez dugu kustionatzen beste modu batea, ez? Nolakoa izango zen, bueno, ba, direz, ugalketa lanak burutzeko elburua duen herria edo iria. Ez, edo, edo helburua duen herria edo hiri bat, nolakoa izango zen, es, nire ez, nire ere herria. Askotan ez dugu olako momenturik izaten, eta bueno, ba, hori, bueno, hau adibidez da publikazio bat, los planos de mi ciudad, eta dana dia hori, plano hipotetikoak, ez, eta hau adibidez ikastetxetan bai erabilizan da, ba, bueno, ematen zaio umiari, lamina bakoitzaren zati bat, eta jarraitu dezala, ez, bere ametzetako herria diseinatzen, nolakoa izango zen baukikozun parke bat, e, jauregi baten onduan, bueno, mm? ordu nortikan pizkat e, ikuspegi hortatik edo pizkat esmontatzeko, montatzeko, edo pentsatzeko gure hiriak edo gure herriak beste modu batea sortu zen aretsabaletako diagnostikoa. Orduan, bueno, pizka prozesua nola izan zen, bueno, ba, lantaldian, profesional ezber, ezberdin aparte hartu gen ez. Udal teknikariak, irigintza harloko teknikariak, e, gure lantaldian zeuden beste arkitektuak, e, ba, udaletxeko berdintasun teknikaria, eta bueno, pedagoa, ni bertan neola baita ere e, beste modu didaktiko baten gauzak azaltzeko asmosez. Orduan, e, hori lehen aipatzen nuena, esaten dugu e, behar guztiak ez diak kontutan hartzen. Orduan, jungo geha taldez talde behar horiek pixka bat aztertzen, ez? Eta orduan, bueno, ba, kasu honetan urbildu ginen dbh ikaslengan jubilatuengan, gan, emakume elkarten eta geho zeinduak izaten ari diren pertsonak, ez? E... Orduan, hori, la... Lan talde bakoitzarek, oza, pertson talde bakoitzarekin genuen taller berdinak, elkarrizketa ezberdinak, ez, behin gana urbildu ginen, eta talde guzti horiekin nazertu genituen puntuak izan zian, alde batetik mugikortasuna, ea gure herria, ez, ba... ba mugikortasuna aldetik nola daun, ze obekuntzak ingoen ituzke, irizgarritasun aldetik ber, berdina, segurtasun aldetik ere, ze, askotan segun zein dan gure gure sexua, segun zein dan gure adina ere, gure segurtasunaren pertsepzioa ezberdina da, ez? Ba, nun ikusten genitu segurtasun aulesiak, ekipamendu eta zerbituen saria ea egokia izan gure beharretara, ez? Ea egokitzen gure beharretara, ze bezelako proposamenak eta representazio simbolikoa, ez? Osea, gure kale, gure kaliak ze izena dituzte. Ez, gizon, gizon famatuen izenak, lanbide gizonezkoen izandako lanbideak, emakume famatuak, bueno, zer representazio simbolikoa da gure, ez, gure herrian. Eta hori da napizka aztertu genu la, ba, talde bakoitzarekin, ez? Ba, elkarrizketen bidez, galdetegien bidez, bisitak behaiek aipatzen zituzten lekuetara eta tailer tailer ezberdinen bidez. Orduan, bueno, bertan zer ikusi genuen? Ikusi genuen ba ba zeudela puntu batzuk agian talde ezberdinak e, aipatzen zitunak baina bai ikusi genuen gero adibidez e, talde bakoitza bazitula bere puntuak, ez? Ba adibidez ba pertsona nagusiak ba komun publikoak eskatzen zituzten, beste taldiak ez zutela da edo edo baita ere pertsona nagusiak edo zaintzaileak ziana batez ere, ez, ba, ba espaloiak no e, gaizki zeuden tokiak seinalatu zituzten, ez baita ere irigintza arloko teknikariei pizkat pasatzen zitzaien gauza batzuk edo eta gero baita ere hau balio izantzun baita ere talde hauei sozializatzeko, ba, bazeola udalian hirigintzarloa, bat, tonta sarduratzen zan, ze limitazioa zitun, ez, pizkat, maila berean jartzeko bai, ba, administrazioari eta bai herritarrei. Mm? Eta, bueno, ba, uintzan, ez, e, la, lau edo puntu horiek kontuan hartuz. Hmm? Orduan pizkat, e, prozesu honetatik eta gaur ikaskidetza jardunaldi ontara baita ere ondorio bezala edo bururaten zitzaizkigun galderak ez. Ba baita ere azkenian gu lan egiten dugun edo ikasten ditu, ikasten dugun tokioiek ba dira ez gure espazio fizikoak. Ez baldao talderen bat espazio horiek bere ganatzen ditunak. Ez? Ba izan eskola baten pati ez? Nor bere ganatzen du espazio hori, edo gure laneko bilera batean, nor bere ganatzen du ez? espazio fiziko hori. E, egoera hoien aurrian bestekiren beharrak zeintzuk dira bal, baldakigu, zergatikan bestiek ez dute hainbeste parte hartzen, zergatik bestiek ez dute bereganatzen ganatzen ere espazio fizikoiek, ez? Lehen ere aipatzen zen, babada daudela espazio publiko batzu jauain privatizatu indiala, hori zergatik, bueno, Eta espazioa beste modu batera antolatuko bagenuke ikasketa prozesua ez berdina izango alitzateke? Ez? Bueno, horiek dia, bueno, bagaldera batzuk botatzen ditugunak. Bale, eta, eta labor bilduz, beste proiektua, ba hori, momentu honetan eskuartian daukaguna, hau bai dana gazelera zau, ze proiektua gazelera zintzan, baina, bueno, jungo geha pizkata ipatzen. Hau da, e bueno, ba, bi puntu zuereko proiektu bat, eta orduan hemen lotu nahi deuna da, transmedia proiektuak edo komunikazio proiektuak genero ikuspegiarekin. Ez? Eta, eta hori landu, ba, guain nazalduko dizu egun baliabideen bidez. Orduan, zer dia transmedia proiektuak? Ez, ba, elburua dutela, ba, Kasu honetan adibidez, emakumeen nortasuna zabaltzia eta behaien parte hartzia sustatu, ez? E, modu narratibo baten bidez. Azkenian da, bueno, badaude hainbat baliabide, bakoit hemen parte hartzen duten proiektu honetan, parte hartzen dituze emakume ezberdinak, behaiek, behaien narrazioa badute eta helburua da narrazioietatik bakoitza bere narrazioa erekitzea, ez? Edo sortzia. Ez? Bueno, Bueno, pues ONTAN sí. o sea, sí, es Gaye y Es Bueno, eh, se trata de tecnologías que se inscriben en el proceso mismo del pensamiento, que tiene por función y como efectos el hecho de posibilitar ciertas operaciones de pensamiento que no eran del todo posibles antes de que estas tecnologías de las inteligencias se construyeran. Ahora, el proyecto Ontan, va a dónde videoac, a Invader Lantresnak, Gendiaquín, Lance E, sortzen, sortarazen dizkigunak beste zalantza batzuk, beste, ez, beste dinamika batzuk. Lehen, guain arte hau ezin ezkoa Gaur egun, irudiak hartu itzazkegu interneten bidez, gero oiek birmoldatu, beste berriak sortu, oiek gero lantzeko, ez, eta hori izan nahi du. Zer, zerbait direkia, konpartitzeko. Sinergiak sortzen duen proiektu bat, ez? Azkenian beti guain proiektuak edo bat puntu zeroko proiektuak izan dira, ba, B -B berdin lau, eta, bueno, honekin nahi dugu, ba, ba, bueno, B -B ez du zergatikan izan behar berdin lau, izan lehike berdin iru, berdin bost, berdin gu nahi deuna, ez? Eta azkenian, sinergi pizkat, gure espazioa edo espazio virtual hori beste nola baita. Ba, eraldatu. Eta gero baita ere, hau dana noski genero ikuspegia landuz, ez? Orduan, e, proiektu hau hartzen du emakumeen historia eta emakumea agente bezala, agente nagusi bezala, beha da protagonista eta gaina nahi du gero material hau beste hainbat emakume eh adinez berrindako emakumeekin landuz, lan beste bestelako historiak ere sortu. E, historia ere eta, genealo, eta, genealogia landu. Proiektu hau ere, e, bueno, bere helburua zan, ba, arte baita ere feminismo aldetik eta zientzia aldetik, beti zehon lehen dabizi ezagutza estandarra eta gero ja, ez, e, ba, erritarrak naizutena. Bueno, hemen balantza alrebez junta, ez? Lehen da bizi bildu, bildu ditu edo bildu dituzte emakume talde bat, adin ezberdinetakoak, behar ezberdinekin, eta behaie kontatu dezatela behaien historiak, ez? Behaien genealogia. Eta hortik abiatuz, ja deituko ditugu hainbat adituak horri e, izen zientifikoa edo emateko. Eta hori, ba, azkenian baitaren nahi duna da, ba, norbera ez, bere burua hobeto ezagutu, alduntzea, eta azkenian ba, hori eragile sozialak izatia. Hm? Eta bueno, hemen ezaldi batzuk, Es más esaldi la bat, ba no han zeina a tener miedo a la libertad, miedo a tomar decisiones, miedo a la soledad. El miedo a la soledad es un gran impedimento a la construcción de la autonomía. Es pizkatu honekin nahi da nada betiko estereotipoak eh kuestionatu eta norbera erabaki dezala mantentzen alditun, ez ditu mantentzen estereotipoiek beste batzuk bere ganatzen ditu. Es Beste zeldi bat, bueno, la mona lo elopio las mujeres, como la religión el de las masas es, mientras nosotras amábamos, los hombres gobernaban. Ba, pizkat ere, ye, rol hoiekin apurtu edo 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 berdindu, bueno. Eta, bueno, hau da nanola, azkenian dao plataforma digital bat, proiektu hau ez detezan, baina 2000 tamarrian sortu zen, Ordu nortikan ja E, bueno, ba, zen lantaldia ja badauzka inbat bideoak, material bat ja garatuta dauka, eta gu proiektuarekin bat indegu, eta azkenian ba, Euskadi mailean, Euskal Herri mailean gu lantzen aikea, ez? Baina, ja proiektu hau bere gaina, bere bere izitasuna izango da, ba, lantzen, lantzen ari dira laia Estremaduran, landuko dutela Madrilen, landuko dutela Galizian, eta, bueno, ba, leku horietako emakume ezberdinen beharrak, ba, landuko diala, eta iten dian diskurtzoa konpartituko diala, ez? Hori, e, esan detena, izan da, aziera izan zan, e, Kacereseko las 300 hausoko emakume batzuk hartu, behaiekin Hau da, nahi zantzan baita ere prozesu voluntario bat, osea, behaiek parte hartu zuten voluntarioki, eta ordu du nahi bat elkarrizketak intzian, nahi bat lantalde, eta horiek danak grabatu intzian. Bideoiek e, zen izintazeko web horrian daude edo eskuragarri, eskura baita ere nahi da horregatik, osea, hor daude izango dia, bueno, ba, bi minutuko pilula batzuk, bos minutukoak, eta hortikan bakoitza hartzen du nahi duna, eta bere, ez, bea, segun ze lan du nahi dun, horren arabera modlatzeko, ez. Facebooken ere badago horri bat, Twitter badauka, eta YouTubeen ere beste kanal bat dago. Ez, azkenian, hori bakoitza bere historioa sortzeko, eta bakoitza nahi duna lantzeko. Bueno, hau da adibide bat. Ai, ez aizen...

eso es cosa normal, normal. No. Me lo hubieras avisado antes, no le dije yo, me lo hubieras avisado antes. Un momento riguroso. Cuando le va a mí, una vez que estaba con el hijo de eso, me dijo mi... Mi madre me dijo, dice, no te asustes ya porque esto lo tenemos todas las mujeres. La torpeza mía de no haberte lo afertido antes. Fue lo que me dijo. Por eso yo le digo luego que tengo una hija que tiene 52 años ya. En mi casa, en el tiempo que ha estado en mi casa, en la vida le he visto la regla. Porque le de vergüenza que le daba, ella le daba, se la lavaba y ella se lo preparaba. ¿Sabes? Rocío. ¿Y a ti te da vergüenza el tema de la regla? No. Pero en mi casa, lo cuento en mi casa. Pero no, quiero decir, como... Es un tema del de que mi... no hablamos mucho, pues sí. A mí no me da vergüenza. Yo tengo algo muy mi pareja de con la regla con mi sé. Pues sí. Bueno, que no, no tienes que irte la a las mujeres mayores, las Nicólogo mujeres jóvenes abate, también tienen un profundo desconocimiento de, de lo que la menstruación les representa. Y hay gente que, que, bueno, a veces cuentan que su madre les explicó algo, pero muchas vienen aquí mmm, sin saber nada. Y lo que es más, si saben algo, mmm, conceptos bastante sesgados sobre el tema de las reglas... Yo cuando siempre le digo, mira, la regla tenía que desaparecer como palabra, adscrita al género femenino porque una regla siempre es una medida exacta y la menstruación y el ciclo menstrual es la menos regla de las reglas por eso debería dejar de llamarse bueno uy, Ordon, Ordon. Eh, ya busca, o sea, momento en tan ser tan aigua el proyecto nekin bueno, os que tener ahí gaira materiala esta vídeo baita ere aurkezten nahi azkenian pak ezitzaile bat dao, bai ba, ba, kasetxetan atzeko, elkartetan lantzeko, ez? Eta, bueno, ba, hori aurkezten nahi geha. Baita ere, lehen aipatu duan, ba, material hau sortarazten digun, jo, ba, beitu, ba, bideoa ba, lantzen duna dibidez, ez? E, Menstruazioa, ba, ba, jungaitezen lotzea lako materialarekin, eta ingo de, eta diseinatuko deu olako ekin, dinamikak edo olako unidade didaktikoak baita ere modu librean, ba eselernin programa dibidez erabiliaz eta konpartitzeko eta helburua da baita ere, ba bueno, e, just, ba, dian material guzti horiek ere konpartituak izatia, ez ez? Ba berriak ere sortzeko. Eta hori, osea, pizka kolaborazioa, kolaborazioa... Be, berriak ba hori bilatzen edo lotzen edo gehitzen aigea, ez? Eta helburua da hori, osea, ba edo berriak izan leizken gaiak ere genero ikuspegi batetik lantzeko. Ez? Eta bueno, ba hori da. Bai, esan bezala, gauza asko dira, eta beste batzuk ere bai, eta behar bada behar dugu horretaz e, sakontzen edo egiten. E, ikusten duzu beste ikuspegi desberdin bat, eta beste proiektu multzo bat, esan bezala horre aparte beste batzuk daude. E, galderarik edo egin nahi diozue, jaioneri? Ja, bueno, e, poliki-poliki bagoa zaurrera, e, eta kafetxoaren aurretikan e, zure parte idetza eskertuko genuke. E, Xeri nahi hemen, e, aitor. Bueno, azkenik, e, nahi genuen beste ekimen bat euki hemen mai gainean eskolarekin lotuta egongo zana. E, Itz egiten ari geralako jardunaldietan zehar, ba, nola erlazionatu, e, formala eta informala, eta nola egin bideoiek, ezta? Orduan, e, nik usten dut e, etortzurea dela gehien ikusten dena beste lotura hori, ez? Ze egiten dugun eskoletan, eta nola, edo ze arazo, edo nola egin aurrera horrekin. Bueno, eh, eguardi edo egun hon. Eh, e, bueno, aitor naiz, eta, bueno, lehen ezkuntzako ikaslea naiz, eh, hemen Eta eskaintza partzialean edo erdi bertaratze sisteman e, ari izateko zoria izan dut, eh, suertea izan dut, Boloniako garaia hauetan. E, bueno, guain dela batzuk hizkuntzarekiko eta hizkuntzarekiko zaletasunak bultzatuta, ba, bueno, pixkate berso munduan eta sartu nintzen e, irunen, eta zenbait kiderekin ba, bar sortu genuen. E, bar, irungo bertsoaren bilgunea. Bai, hemen, bueno, hor blok bat badugu interneten, eta hemen atzean ikusten duzuten e, hori da. Bueno, gaur lantzen ari geran edo, bai, ari geran e, ere eta, ba, iruna barrek, e, bueno, irunen bersolaritza sustatzeaz eta, bai, entzuten da? Eta herriaren berso premiei erantzuten saiatzeaz gain, ba, ezkuntza ez formalaren eremuan sailkatuko genituzken, ba, hainbat e, berso eskola ematen ditu, bai? E, ezkuntza ez formala esaten dudanean, ba, bai, oixe, e, eskola ere bai, baina eskola ordutik kanpo edo. Ez? Bueno, e, nik horren inguruan hausnarketa txiki bat egin nahiko nuke asteko ez da? E, azken batean hausnarketa hori ere pixkat kezka batetik abiatzen da. E, mm, ez dakit nire kontua den, e, Ezkuntza esaten dugunean, beti bere izten dugu ezkuntza formala, ezkuntza ez formala eta ezkuntza informala. Eta ez dakit esaten ditugun, edo esaten dugun ordenagatik den edo zergatik, baina horri irutzen zei jerarkizazio bat edo badagoela, ezta. da? E, ezkuntza formala esaten dugunean, e, instituzionala, ona, edo fiatzekua, ez, serioa, Eta ezkuntza ez formala, e, ba, bueno, eskolaz kanpokoa, orduan, ba, bueno, nahi eta ezin da bilen ere batena, edo, ez da git, ez da interioa, ba, ez da inkontuan hartzekoa. Egia da, e, gero jarduteko ere, ba, erdi borondatezkoa izaten da, baldintzak ez dira, lanerako baldintzak ez dira egokiak izaten, eta badaude, eh, zenbait, eta zenbait, enpresa, esan dezagun Euskal Herrian, Bueno, pixkat eremu hori duintzen edo eremu hori duintasun puntu bat ematea lortzen dutena. Baina, bueno, nahiko eremu ez dakit, e, hortan utziko dugu, ezta? Eta, mm, azken batean, ezkuntza zari baldin bagera, eremu guztietan, ez dakitenik, askotan e, faltasun sumatzen dut, mm, ez, ezkuntza saile, saietik beratik, ez? ikustea pixkat ezkuntza ez formalaren ezkuntza ez formalaren presentzia gehiago, ba, pixka bat e, eremu e, formal hoietan, ez? Eta gero, geratzen zaigu, ba, bueno, pixkat e, gaurko motibo hori, ez? Edo gaurko motibo zena ezkuntza informala edo eremu informala, ez? Eta ja zer da informala, buf. Karo, ja, iruko erregela horretan, ba, ja, azkenekoa, ez da? gainera askotan kasualidadearekin lotuta eta bai izan daiteke e, ikaskuntza informala ere borondatezkoa du gabe. Baina bueno, horrek kezkatzen hau pixka bat ez. E, pixka te, jerarkizazio hori edo jerarkizazio horrek e, bai kezkatzen hau nik uste dute askoren buruan dagoen oraindik ez da. Eta kontua da... E, nik uste dut ikaskuntza prozesuak eta oso oso potenteak hiru moetan ematen direla. Ez, ezkuntza formalean, ezkuntza ez formalean eta informalean ba, ba, ikaskuntza prozesuak berdin-berdin ematen direla, ezta? E, guk ikusi duguna, edo nik ikusi dudana pixka bat urte hauetan ere eremu edo ezkuntza ez formalean lanean eta berso eskoletan eta abar da, e, ikaskuntza prozesuak askotan ere eremu batean hasi eta beste batean batzen direla, ezta? Eta bain eta berriz, ez dakit esan eee konzeptu bat izan daiteke eskola eremuan ikasia eta hezkuntza ez formaletik pasa edo ez pasa ba benetan sustraitu daiteke eremu informalean, ezta? Adibidez, familia artean edo lagun artean eta batez ere iruditzen zait interesgarria e, eremu informalean askotan e, ikaskuntza prozesuak e, bermatu egiten direla mm, ba esan nahiaren e, negoziazio bat dagoelako. Osea, jendearekin konpartitutako e, iritzien bitartez e, bermatzen dugulako askotan ikaskuntza, ez da? Eta... Bueno, zorionez esango nuke gaur egun eskolak, eh, eskolaren eremuak, eskola formalaren eremuak ateak zabaldu dizkiola eh, prozesu hoiei. Hori egi esan, eh, benetan garrantzitsua E, iruditzen zait. E, urte batzuk badira, urte desente, orionez apiskat e, e, eskolan hizkuntza individual hori, ez, pixkat baztertu eta hizkuntza praktikoa kolektiboagoetara talde lanera gehiago gehiago jodela eta eta nik uste dut pixkat hori bilatzen dela, ezta? Ikusten baldin badugu zenbait ikaskuntza prozesu eta eh hobeto e, bermatzen direla eh bueno, ere muin formalak ematen duen e, ba, modu hoietan zergatikan ez hori e, eskolara eraman, ez, edo gelara eraman. Bueno, hor badago nire ustez e, azken batean fluxu bat, azken batean hor mugimendu bat, bere berez ala behar duena, ez da? Eta, bueno, guk ezkuntza ez formaletik begiratuta, bueno, hortaz jabetzen gera eta, eta bueno, baita postu ere, ez da? Baina, e, aztertzeko bintzat e, interesgarria, oso iremu, iremu interesgarria iruditzen zaigu. E, esaterako, e, aurrekin adibidez landu beharreko kontzeptu batzuk edo tokatu zaizkigun e, e, zera batzuk, ezta? E, bertsolaritzaren edo bertso eskolen zuzen, zuzen-zuzenean erlazionatutako batzuk badaude, ezta? Baina, Baina tokatzen zaizu adibidez berso eskola batean zeo zertan ari eta, eta, eta aurrek, aurri ba, Euskadi, Euskal Herria kontzeptuak adibidez, ezta? Jo, ba, jazta, jaia antolatu dugu berso eskolan sekulako, ez, mango, ez dugu seguraski gauza hondiri konponduko, baina, bueno, eskola erauta edo, ba, bueno, guen dikane finkatu gabe datozen e, kontuak dira. Gero berso eskolan aipatuko ditugu etxera joango dire eta bueno, gero euskalo bueltan zer etorriko den, ezta? E, baina bueno, hizkuntzarekin ere berdin gertatzen zaigu, ez? Jo, eh hizkuntza formala idatzia eta ba, e, bai, lasai, ez dago problemarik ez, e, eskolan dena lantzen da. Baina gero e gaur egun e, otaino edo txirritaren berso batzuk ikusten dituzte aurrak eta esango dizute gaizki idatzita daudela, atxerik ez dagoelako. Adibidez, ba, Eta gara hori ere landu du behar duzu, eremu ez formalean, bai, bueno, gauza bada e, batua, euskalkiak, eta joe, e, azken bendean badela, eremu ez formala ere, ba, e, zenbait gauzeta zoartzeko gunea, ezta? Bueno, gero guri gozkion mila kontu, ezta? Sentimentuen kudeak eta emozioen kudeak eta urduritasunak, jendaurrekotasunak, bueno, dudi gabe, e, eskolan ere lantzen direnak, baina ere ez formalean ere, ba, ba indikan, ez, jorratzeko edo sumatzen direnak. E, eta, bueno, hemen aipatu diren kontu batzuk, ezta, e, bueno, tokatu izan zaigu demokraziari buruz hitz egitea, eta, karo, ba, oso kontzeptu potoloak dira, ez da, genero berdintasuna, e, hilerokoarena, ere, oso e, esanguratsua iruditu zait, e, hor, e, emakume bat atera da, bere mm, zera pixkat esperientzia edo berak nola bizitu zuen edo azaltzen eta geno ginekologo bat edo e, bere maten mm, iruditzen zait e, oie guztia ezkuntza arautura eramateko oso e, gai eta planteamentu egokiak direla kontua da askotan, eskola arautuak ba ez ematen, ez? Ba bai aurko puruaren gatik, denboraren gatik, eta, eta azken batean eskolari asko eskatzen diogulako. Eskolari azken batean, e, bueno, e, gaur egun irakasleak esango, esango dizute, ez? Edo hemen izango zarete irakasleak zaretenak, eta jo, ez eskolan dena egin behar dugu. Eta gero baina erakutsi. Eta bai, ala da. Baina, bueno, e, pixkate ezagit, iruditzen zait, beste ere batzuk, ezkuntzaren beste ere batzuk ere badaudela, eta bueno, hoien artean pixkate harreman egokiak eta sendotu ezkero, interesgarria izango litzatekela, iruditzen zait. E, bueno, berdin beste pasartetxo bat, ebe gogoratu txeko goratu dut, ez da, e, aurreko batean... E, lanean aritu eta gero, ordu betez aurrekin lanean aritu eta gero, aur batek esaten zian, joe, e, Aizu aitor, ni e, gai naiz e, tipo horrekin lan egiteko, baina ez naiz bain ere bere laguna izango. Bez? Horrelako zera bat botatzen dizu. Eta bueno, horrelako hausnarketa baten aurrean argi dago. Elkar lana, talde lana, E, laguntasuna, konzeptu horiek e, aur horrek e, araututik, eskolatik ekar, ekartzen ditu, baina gero e, ez formalean botatzen dizu horrelako erronka bat, ezta? Ni horrekin lan egiteko ban naiz gai, baina ez dutaren laguna izan nahi. Hombre, hori or, or, horrela utzita ezin duzu etxera, Juan. Ez nahi dut hori ere landu behar duzu pixka bat eta eremu ez formalean, Eta gainera, eremu informal bihurtuta ez formala ere, ze claro, esaten duzu, bueno, hemen klasea bukatu da, baina zen geratuko gera 15 minutu eremurik informalenean eta berro pixkate nola, nola kudeatzen dugun, ezta? Ehm Hombre, hor kontua da, ez beti bi aukera ditu, e, arazoari heldu edo paso egin. Baina bueno, hori ez formalean, informalean eta formalean, berdin berdin, ezta? Eta bueno, iruditzen zaite azken batean e, gai potolo guzti horiek eta bueno, azken batean ikaskuntza prozesu guzti horiek ba e, esaten nuena, ez aipatzen e, nuena, ez, e, eremu formal, hezkuntza formal, hezkuntza ez formal eta hezkuntza informalaren artean ba hor sekulako ba bueno, fluxua edo, ez, e, batetik besterako e, transmisio bat badela, ez da? Ehm... Gainera esango nuke askotan, e, e, ezkuntza formala eta ez formala toki konkretuekin lotzen ditugula, ezta, ba, Eskola ere mua, akademia, ka, informalarekin, ezkuntza ez e, informalarekin ja, problemak handiagoak dira. Eta azken batean informala, ba, nik esango nuke toki guztietan e, gauzatzen delako eh aişildian ematen da e, gaurko jardunaldiak ere horren eredu e, interneten e, baina eskolar hautuan ere badaude informala gauzatzen den ezkuntza informala gauzatzen den momentuak adibidez jolas garaian edo esango nuke hor e, ez zenbait e, e, eremu edo eremuari dago kionean, eskola formalari dago baina nolako tasunari dagozkionez, ba, ba, bueno, pixkator e, informalekoak izan daitezkenak, ezta? Da? Eta, bueno, azken batean, e, guk zalantza hori, ez? Bueno, pixkate kezka hori, ez? Ba, nola e, ikasken, ikaskuntza prozesu guzti horiek eta, ba, Eremu ezberdinetan ba, ba konektatuta dauden, ezta? Da? Hori plazaratu nahi nuen pixka bat. Eta, bueno, bersolaritzarekin ere e, pixkat parekatu ezkero nire esango nuke bersolaritza baino jardun informalagorik ez dagoela. Baina azken batean e, bersolaritzaren urterik onenak ere, noiz eman dira, ba, bueno, formaltasunaren ateak zabaldu zaizkionean. Ba, antzoki e, antzokietara pasa, e, bertxo zahal elkarte bat sortu, E, gaur da eguna ere, ba, ba, ez dakit bersolaritza bera arautuan e, txertatuta dagona, kurrikulunean txertatuta dagona, edo, edo bersolaritza ikertzeko beka deialdiak egiten direna unibertsitatean, zeinek esango zigun. Baina bersolaritzaren osasuna bermatzeko e, argita garbi dago, e, Eremu er, er, formal hortatikan informalerako bidea bain eta berriz egin behar duela, bestela. E, alperrik, ez da? Eta nik uste dut ikaskuntza prozesuekin eta eskuntzarekin ba, ba, ba berdin gertatzen dela. Eta bueno, e, bukatzeko eta bueno pixka bat e, gure eremuarekin lotuta, ez formalarekin lotuta, pixkat ezkuntza ez formal horrekin lotuta, ba, ba nik horrik uste ditudan e, e, pixkat utxune batzuk edo, ez gu askotan e, berso eskoletan eta eremu ez formalean e, gabiltzanean Ba, bueno, eskoletatik askotan e, etortzen zaizkigu eta ari altzarete, ez da, e, galdetzen digute askotan. Piskat, aber, ari garen e, zehatu nahian. Baina bain ez digute galdetzen zertan ari garen. Eta niri be, be, ez diate galdetu zertan ari garen. Eta horri, ez dakit, e, neri importantea iruditzen zaitori konpartitu alizateko, bai? E, elkarlana sustatzeko ezinbestekoa iruditzen zait. Esaten baldin badugu, bersolaritza ere informalekoa dela, ere ez formalean dagoela, eta ere mu formalean ere bai, zergatik ganez bersolaritza landu du elkarlan batean. Bueno, ez bersolaritza edo beste edo zergauza, ezta? ez da? E, iruditzen zait. Gaur da eguna irunen adibidez, ez, ez, ez gera lagai izan orain digan, e, proiektu komunak aurrera eramateko, e, ere ez formala eta formalaren artean alegia alegi, ere muez formala eta arautuaren artean. Naiz eta guztiok e, kontu berdinean ibili, ez da? Hora nola kostatzen zaigun. E, bueno, ikaten erabilpena erraztea, e, ere muez formalean. E, eta gero importante iruditzen zaite bai, ba, ere muez formalean e, gustora eta destakatzen dabilen aurraren E, edo gaztetxoaren zera hori, eman hori, ba, e, eskola arautuan ere eta, eta formalean e, islada eukitzea, ez da? Ba, pixkat, e, ba, ezkuntzari begira, ja, ez? Aurroren ezkuntzari begira. E, pixkat, e, ezkuntzaren e, ba, zentzu interra lortan. Eta, bueno, tira, hori da pixka bat, e, gaur e, komentatu nahi nuena, besterik gabe. E, eskerrik asko, guztioi. Bueno, penez, baina nola ordutegia saltatzen ditugu baita e, den egingo dugu orain e, bueno, nik bota botadet, bueno, saltatzen ditugu formalean zailtasunak normalean gauza erresak eskolaratzen ditugu, erreskontatzen direnak eta ez da bai da kanpora botatzen ditugu ez da, hori zer den, demokrazia Euskadi, Euskal Herria e, bueno, eskoletan esaten dira gauza baina ez dian, maten, ez da bai datzeko aukera hondiak Bueno, e, hemen etengo dugu, e, aldamenean dakagu kafia pres, bueno, ja igual oztuta. E, eta gero, bueltan etorri, eta hemen bueltan elkartuko gera denok, bitaldeak, e, ja zinema eta ikaskuntza, ekimen e, eskolatikan sortzen diren ekimenak, eta baita ere zinematikan sortzen diren ekimenak argitzeko. E, Ezkerrik asko, eta bain txarte.